Krisi ekonomikoa gogorra da, bai. Egoera politikoa konplikatua da, bai. Eta gainera, gaurko zerua, ez hemen bakarrik Euskadin, Europa osoan, hodei beltzez jantzi zaigu. Baina horren gainetik, Euskadi etorkizunera begira dago. Euskadi hazkunde prozesuan dago. Gure herria egunez egun eraikitzen ari gara eta eraikiko dugu. Oinarri sendoen gainean gainera, zutabe zabalen gainean. Eta horrek lagunduko digu hurrengo belaunaldiei guk hartu genuena, baino herri hobea uzten. Gizarteari orain daukaguna baino gehiago ematea, gizartea hobeto uztea. Hori da gure helburua. Enplegu gehiago eta hobea. Hezkuntza gehiago eta hobea. Osasun gehiago eta hobea. Gizarte politika gehiago eta hobeak. Hori da alderdi gisa, gobernu gisa, aldundian eta udaletan egiten dugun lana. Hastea hobetzeko, aurrera egitea, ongizate hobea izateko. Eta hobetzea eta ongizate maila handiagoa norentzat? Argi eta garbi, hemen bizi garen guztiontzat, jakina. Desberdintasunik gabe eta egoera sozialagatik eta jatorrigatik ere diskriminaziorik gabe. Eraikitzen ari garen Euskadi, herri honetan denok gara beharrezkoak. Entzun maroto, denok gara beharrezkoak. Denok!